Egunon, Xavier. Egunon. Lehen da galdera. Urteak daramatzazu lehen sektorearekin lanean, hartu manetan, enba sindikatuan lanean, eta baserritarrekin empatizatzen eta bere arazoei frente egiten. Nola ikusten duzu momentu honetan lehen sektorearen egoera Euskal Herrian eta modu globalean ere bai? Une komplikatuen, ze lehen sektoreari dagozkion gaiak beste entorno baten kokatu beharren daude, eta kokatzen die politikoki eta sozialki, ez? Hau da, orain arte elikagaiak sortzea eta elikagaiak ekoiztea zan lehentasuna, eta hori bazirudin gosearen, gizarte batetik etozela, eta elikagaia sortzea zan lehentasuna, eta momentu honetan hori ez da lehentasuna, badirudi edozein elikagai nahiza onak kaskarrak edo txarrak izan berdin diola, plateren jarri ezkeo, eta honen bestez, baina bigarren maila batea pasatu da, eta beste elikadura, nekazaritza barkatu, jotzen da tresna gisa beste helburu batzuk eta ingurumenaren aldetik helburu batzuk betetzeko tresna edo baliabide bezala. Batzuntzako, osea, baserritar askontzako, eta hori nolabait sentitzen dira, nolabait bere jarduera nolabait erabat baldintzatuta eta erabat zigortuta ikusten dute, baina beste batzuk eta konsumitzaileek eta zenbait mugimenduk eta horiena ez dute nahi ingurumenaren helburutarako baliogarri ez den nekazaritza bat, edo beraiek espero haine egiten ez du nekazaritza bat. Momentu komplikatu horretan gaude, ze gauza bada jendeak nahi duna eta teorian espero duna eta aldarrikatzen duna, eta beste da gero egunerokotasunean besoa luzatzen duen erosketa bat egiterakoan egiten duena. Danak ditugu gure inkoherentziek, bai ekoizle bezala, baina baita ere konsumitzaile gisara, eta dinamika arraro, momentu arraro honetan. Eskerrik asko, Xavier.